Kaixo, Kaixo guztioi, arratsaldeon, hemen gaude Kaixo. berriz. beste aste bat, bazter-itxia. Bazter-itxia, bazter bi-txia. Gaur, zemuz astea galdetu beharrean, zemuz Madriletik Aimar, Bueno, a zemuz ver, han Espainian. bueno, bai. Han Espainian, bueno, a ver, ez ditut ez da bi aste pasadan, baina ondo, osea, aste eta erdi, sin Toma de problema, contacto, sin problema, bai. Toma de aclimatación. contacto pizka bat, bai, aclimatación. Osea, azkenean, kaletik, ikusten dituzu muchas pulseras del Estado, kaletik eta balkoietan, muchas pulseras del Estado. Osea, ambientea ezberdina da. Egia da baita, en general, Euskera gutxi, ezta? bueno, euskera, creo que por lo que sea. Bai, baina esaten dute jendea dela nahiko welcoming. Así que, bueno, a ver, de momento ez dut asko, no he tenido contacto, ¿no? Baina, bueno, ikusiko dugu. A ver, qué tal. Bueno, baina ondo, ezta? Bai. Ondo. Gustora. Ondo. Eta zuze? Hemendik? Larun batean izan genuen Anerria eta Joneren urtebetetzea. Eta ane arauzo. Hori, Ane Jone eta Arria. Ai, ez dut entzun barkatu. Igual ez dut ondo esan, ez dakit. Eta hori, pues, poco que comentar. Ya me imagino. Nada más que comentar. Bai. Super ondo, mila esker gonbidatxagatik, eta hori. Ja, pues, ni geratu nintzen hemen aiaraldea, osea, faktoria etortzeko jenderik gabe. Bueno, barketa noten kontzertura. Y se me hacía un poco bakarrik etortzea, pero bueno, no sé. Jon eta Bion plana bat zen Bai, etortzea. baina, a ver, Eta gainera komentatu genuen, en plan, ez dugu asko edango, ez dakiz egin tal, asko liatuko, baina eske midiko behatzen duzu erlojua eta batean dira gaueko 10 ja. Eta Ya. dices, wow. Bai, me imagino, a ver, ya está, ondo. Baina hori, sin más. Ez nintzen etorri. Hori. Asko pasatu zait, nire bizitzan zehar, eso de, joango naiz kontzertu honetara, eta gero, ni askoten izan naiz el que ha dicho que no, edo el que no ha podido. Bueno, Joserri bidaltzen dizkion, no sé cuántas mierdas, Instagrametik. Buah, kontzertu hau, Bergaran. Claro, Joser ez dauka kotxerik. So, eraman behar dut nik kotxea y tal. Eta gero era como, buah, es que justo el viernes ahí no sé qué, eta gero joatea larun batean aruntza. Bueno, que va, no vamos. Eta bueno, Eta askotan, así bakarrik que, joatea? ja, Noizbait joan zarete kontzertu batera edo rollo movidaren bat bakarrik egitea? joder, pues, no sé. O sea, kontzertu batera, yo creo que es. Baina, agian, bueno, urtarri ere mazazpian uste dut, dagoela SS-ko kontzertua, SS, Madrilen. Eta ni hartuko dut sarrera, norbait etortzen badan nirekin de puta madre, bestela bakarri jango nahi, supongo. Bai. Que gainera Foserrek ez zidan ezer galdetu de lo de la camiseta. Esaten zuela, saioan camiseta erosi behar zuen, osea, camiseta erosi behar zidala, nire Durango kasokan. Eta, bueno, ez zidan ezer esan, tampoco le va a poner ahí que O sea, ez compre. du erasi? Ez du erosi? ¿Qué va? Bueno, gutxienez ez dit ezer esan. No creo. Así que, bueno, Erosi du, baina geratu duela, bezta. supongo que han erosiko dut, kontzertuan. Kontzertuak oso ondo egon ziren, osea, Bai. nahiko guapo, barketa not, oso top. Bai, ezta? Osea, Bai, ni not musikalki, uste dut ikusi nituela bai. Orduñako jaietan, puede ser? Ez nituen ezagutzen, eta oso guapo. Oso guapo. Aurten, Orduñako jaietan egon Bai, dira. aurten 8 maiotan. Uste dut baietz. Baina, ostiralean, osea, larun batean egon zen. Bai, esen larun batean izan. Claro, vale. Eta hori oso guapo. Bai, nik notez ditut entzun, baina bark, ja me molan, bai. Bota begira bat, bueno, begirada edo, entzunaldi bat edo. Bai. Oso guapo. Begira bakarrik. Begira. Diskaren portada ikusi eta... Osea, zenbat entzule? Vale, ya está. Ba hori, ni izan nuen garai bat, pues, yo que sé, pues, TikToken ikusi nuen edo zer, en plan, ikasi behar duzu bakarrik egoten, eta bakarrik planak egiten, eta Bai. eta zintzen egiten, pues, yo que sé, zinemara joan ni bakarrik, edo tal, bidairen bat. Bai, hori, osea, azkenean ezin zara beti besteren menpe, besteren,
No besteen menpe, besteen menpe, azkenean izaki sozialak gara, no? Baina besteen desioen menpe egon, jo que se, gustatzen zaizun zerbaitera joateko. Mm. Osea, nahi baduzu joan eta tal, pues bakarrik. Esperientzia ezberdina da, noski, baina bueno. Osea, es que justo, pues eso, momentu, osea, kontzertuak dira nahiko soziala, porque, osea, nahi baduzu gozatu kontzertuan lagun batekin eta harekin kanta egitea, pues nahiko ezberdina Ja da. beste rollo bat. Bai, ez da Bai, berdina bakarrik kontzertu batera sí. joan edo zinemara Mm. joan bakarrik. Claro. Claro. Zinemara, pues bakarrik. bueno, azkenean da pelikula bat eta sin más. Ni goratzen dut, joan nintzela Londresera, lau egun ni bakarrik eta behatu nuen, en plan, kontzerturik dagoen, eta ikusi nuen bat zegoela. Joan nintzen ikustera, ez du goratzen, Fit for a King, eta ez dakit, metalcore. Bai. Eta hon nintzenan, eta kontzertuen tartean, hurbiltzen nintzen barrara, pues, kaina bat hartzera, eta, pues, jo que se, barrako tipoarekin hitz egitera. Bueno. Eta kontatu zidan, eta ikusi nuen, hau jendeak, kontzertu tarteetan, hartzen duela, hemengo zurito bat, eta Red Bull lata bat. Red Bullat. Tragoan edan, eta holan, piztu egiten zara, eta gero, pues, zuritoarekin, pues, txarletan egoteko, lagunekin, ez daki zer, eta Wow. tal, un poquito más social, Bueno. eta ni guau. Eta leku horretan edaten zen Estrella Damm. Madre mía. Ah, Londresen, eh? Bai. por la cara, ¿no? Osea, azkenean, Estrella Damm dago, Bartzelonakoa. Bueno, Bai. Mediterranean Edo- guztia hartzen du. Bai. Bai, zentzua du, ez? Bai. Ja. Guztia. bai, Joaten baina- dira, udan bai, joaten dira horra. baina hori, osea, justu kontzertu bat, bueno, osea, kontzertu lasaia bada, eta lo que sea, igual da como egokiagoa, porque bada kontzertua, no sé, como muy animado. Osea, bueno, Igual depende. Osea, depende kontrakoa. zenbat jende dagoen, eta... Ze ni kontzertu honetan adibidez, claro, atzean geratzen baldin bazara, en plan, geldirik ez dakit zera besten eta bakarrik baldin bazaude, pues, ez dakit, igual un poco más de palo. Baina pogoan saltzen baldin bazara, eta ez Claro. dakit zer, ja, Bai. Hori bai, berdin zaizu, norekin joan, galdu egingo bazara, eta, ja, hori bai. Osea, justo pentsatu dut hori lo del pogo, eta adibidez, Bimea izan zenean duela, ez dakit pasen urtean edo duela 2 urte, egon zela Nerbeiente eta Tok, egun berean, Bai. pues, bueno, goratzen dut bai. momentu batean, ni sartu nintzen en el pogo Nerbeien, Mhm. eta, bueno, galdu nintzen, pues, yo que sé, kontzertu erdia, eta izan zen igual de guapo, baina, bueno, azkenean jendearekin zoaz, eta ja simplemente como los pasos previos ara llegatzeko, ba, jendearen menpe zaude, ¿no? En plan, el hacer un poco previa, no sé qué, tal. Eta gainera hori, zure, osea, gustoko baldin baduzu kontzertu horretako rolloa, eta, pues, hor egongo den jendea, zure rollo berdineko Bai, izango da, eta gainera eso, hurbildu norbaitek hitz egiten, edo ondokarin komentatu, es que este tema, guapísimo, tal, bai, eta azkenean igual egiten duzu lagunak, bai, edo... hori. Ni goratzen Lagunak dut, egiten han modu. Londresen, tipo bat hurbildu zela nire kamisetako komentatzeko, eta esan zidan, nahi baduzu, ingo dute como merkatu bat banda horretakoak zen, banda zen, da, Welsh Sleeps, da, nire bandari gustokoena, eta dira, ez dira Londresakoak, dira Sheffieldekoak, eta esan zidan, jango naiz, eta ingo dute merkatu bat, nahi baduzu erosten dizut zeo zer tal, eta dizut nire zenbakia. Eta, tio, ni ulertu nion argi eta garbi. Atera nuen mugikorra, osea, ez nion ez esango, erosteko, ze hostia, emango dizut dirua eta noiz ikusiko gara, osea, no sé. Ja. Eta atera nuen mugikorra, jarri nion zenbaki emateko, eta tipo abiatu zian, como super raro, de ¿qué haces? Y yo, bueno, pues estaremos. Buelta erdia eman nuen, eta nintzen me kontrako lekura, eta a funcionar, eta... Qué mal. Baina, tío, juraría, osea, super argi entzun nion, eta ulertu nion, telefona eskatu zidala. Sin más. Bueno, sin más. Baina hori, azkenean, lagunak egiteko, bueno, nahiko, osea, edo sozialki, en plan, a ver, zaila da, no? Eta, Claro. más si bazara pizka bat
pues eso, lotxati edo lo que Claro, sea. introvertidoa baldin bazara, ja, Niri zaila egiten zait, yo creo, como que beste zirkuletara hurbiltzea. hurbiltzea edo, bai. Ja. Baina, bueno, a ver, baita da, pues es un poco un reto. Eta, jakin behar da egiten baita. Osa, pizkat, el miedo este Mm. de tal, kendu behar da. Así que, bueno, mira, justo a ver si es esen, topatzen naiz Kaixo, norbaitekin, Tasio. eta, Kaixo, haupa, eta beso. A ver si topatzen naiz norbaitekin, eta listo. seguro baietz. Bai. Jo, egiten dituzte itsas bidaiak, en plan cruceros. Ba hori, jendea ezagutzeko, no? En plan, Ja, pizka bat cringe, baina horretarako egiten dut. Bueno, ondo, ondo, ondo. ja. O igual lagunak egiteko ez da, baina Bai. Como mítico bakarri bidaiatzeko beste modu. historia de Instagram. Eta agertzen dira nahiko jende bazka, no sé qué. Buah, los colegas del Viñarrock, os amo como mi familia, no sé qué. Bueno, a ver. Ipeina hori ikusi dituzu behin eta ez duzu berriz ikusiko. Bai, bai, pero eso. Bueno, tenés horretas, no? Es que bestela. Claro, komentatu nahi dugu, uste Claro. dut gaur edo ez dakit noiz atera den, Duela gutxi. atera da Viñarrokeko kartela, eta dirudienez atera dute kartela normalean baino beranduago, arazoak izan dituztelako, banda askok ezetza eman dutelako, eta esan dutelako ez dutelako joko, ba hori, aurreko urtean Viñarrokek gestionatzen duen, edo Viñarrok gestionatzen duen enpresa erosi zuelako, ba, KKR Fondo fondo financiero, edo. finanziero eta hori, eta pues, fondo finanziero hori sionista da, ere Israel apoyatzen du, eta bueno, seguramente entratuko zaret, osea, entratuta zaudete. Baina hori, osea, zetza eman duten banden artean, pues dago Fermin Muguruza, Ergo Pro, Sons of Agirre, Reincidentes, etc. Eta gero ere gertatu da, atera dela kartela, eta horien artean dago Bob Dylan, ez derekin, baizik eta Uberekin, hauek izan zutela movida Glastonburyn, pues, apoyatzen dutelako Palestina nahiko irmoki eta zentsuratu zituzten, eta dirudienez, enteratu naiz ere, Glastonburyn izan zuten movidaren bitartez, galdu zutela haien agentea, Ahí va. orduan daukatela arazo asko aurkitzeko festiren bat edo kontzertuak como lotzeko eta ze beraik egin behar dute movida hori guztia. Eta halanda ere, esan dute, naiz eta Viñarrokeko kartelan agertu, ez direla joango eta gezurra dela. Eta pues jente asko dago planteatzen ea beste artista gehiago ere movida berdinan duten, osea, fiablea da edo ez da fiablea, Viñarrokeko kartela. Bai. Eta, bueno, gainera, izango dira artista asko, pues azkenean... Ba, daukagu hemen aurrean, jarriko bai. dugu gero pospoan edo bai. Bai, pues eso, rollokoak direla edo, eta, eske, nik ikusi nituen, hemendik, osea, kultibo, no sé, zelan posizionatuko dira honetaz, baina, bueno. Sí, claro, daude talde asko, adibidez Sex Pistols izan direla, punkeko aitzindariak eta Bai. super antisistema, kausa asko apoyatzen eta orain hemen sartuta daude. Desgraciadamente, punk movida asko Ere badira Sex Pistols, baina Frank Carterekin abesten, Frank Carter and the Rattlesnakes, beste punk banda bat, orain ba hori, abeslaria dagoela berekin abesten, eta tipo horrek ez dakit movidaren bat izan duen noizbait, ez dakit kantzeratu dagoen edo ez. Ez dakit zerekin. Esango nuke eraso sexistaren batekin edo... Ja. Baina ez daukat argi, Igual estoy metiendo la pata. Baina hori, daude banda asko ez dakit hori, Aimarrek esan duen moduan, ez dakit nola posizionatzen diren movida hauetan, baina badira, ez dakit, bueno, Mago de Oz. Bueno, Mago de Oz, badakigu
Laudiora Baina, ez baita direla ere, hori, etorri. por la, no sé, irudi edo, ematen duzun irudia, oza, baz de no sé qué, eta gero, osasura bestiak dira, jo que sé, Mojinos medio escocidos. antisistemak edo lo que sea, eta gero basaude han, cuando, eso, yo que sé, todos los de tu escena edo, ba, jauzi dira edo, bueno, jauzi dira ez, sino que ukatu dira, joteaz. Claro, es que... A ver, se geratzen den aurten, seguramente bandazko, bueno, bandak ez, barkatu, jende asko ez dela joango. Ja. Baina, bueno, hobeto. A ver, Eta, Nikone, hostia, A ver, oza, baita, Nikone Ikusita itzean, 2025ean, jarraitzen du hori musika, jarraitzen du musika egiten? Igual, puzten nuen igual hilda zegoela, jo que sé. No? Pues no sé, capaz Por de... nada, baina bueno. Eta jugando bat dela Larry and Fresco. Me hace gracia. Barkatu. Hori, Sin más, ya, listo. Eta eta ere komentatu nahi dugu beste festival festivalari buruz, Ah, Aiara Festek claro. atera duela pum, kartela. pum, pum. Eh, A ver, sartuko dut. denak sinistak, ez, broma da. Betikoa, pizkat, Zutagar, La Pegatina, Dubioza Collective, Hostia, Biznaga, Biznaga, Medina Gris, Mirúa. Ojito. Sune, Sanguijuelas del Guadiana, Horiek daude modan, ya, Ah, ni idea. Mirúa, Sobre Cero, Xavi Medina. Niña Coyote eta Chico Tornado, Mm. Hostia. Máquinas esto, hemendik, gomendatzen ditugu Niña Coyote eta Chico Tornado. Señor Lobezno eta Guaia. Guaia gainera ez dira murriokoak? Esango nuke baietz, edo... Etiketatuta daude. Bo. Ez, bakarrik etiketatu dute Amurrioko udala. Pam, pam. Murreko botala, pla. Em, Noiz da? Ah, ez du jartzen. Bai, ¿cómo que? maiatzaren, Jartzen du 29 eta 30 Eta vale. 30. eta ez du jartzen Bai, maiatzan, kartela Maiatza, jartzen du, bai. Ez nik ez Bai. dudala ikusi, sin más, estoy cegato. Janus Lester, No voy a hablar de Janus Lester. Bueno, vale. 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 Ya, sin más, No hablar también es... no le trago mucho. No por nada, No por nada, Bueno. sin más. Agur, iratxe agur Ainhoa. Agur. Agur. Eta hori, pues, Aiara Fest, beti gu alertan, kantzelatzen duten edo ez, oza, edo kantzelableak diren edo ez, momentuz ez da ezer atera. Bueno, atera zen, aurreko urtean egon zen movida totxa. Baina, bueno, Bai. A ver, ni justo es... o sea, ni aunque... O sea, aunque vayan ahí, pues yo qué sé. Ni de talderik gogokoenak... Es que ni los festis no me... No me, baina festis edo macrofestis. A ver, obviamente macrofestis, o sea, bada festival Orozkorrok adibidez, Orozkorrok, do it yourself, más o menos, ¿no? pues En plan, hori, rollo, Orozkorrok da Pues, auzolanean egindako claro, festival bat, bai. Izan zen. baina sartzen direnean enpresak eta finantzazioa en plan totxoak, no sé qué, patrocinio, no sé cuántos. Eta azkenean bada baita kultura musikala, pues yo que sé, Claro, baina gero sartzen fondo zara, handien, claro, baina gero sartzen zara en la movida de banda oso handi bat ikusi nahi baldin badut, ja, ezin duzu. imagínate, Metallica, No, ezin duzu. En plan, bai, ja, badakite. ea Badakite. noiz etortzen diren Gaueko gotxatuko da. kotxosnetara eta... Ja. Hori egia da, bai. Osea, Bueno, baina agian hartu behar duzu erabakia eta... Bai, ba, claro. pues, a ver, ez dut Metallica ikusiko, baldin eta ez badute Ja. jotzen, ez Badute badute jotzen. egiten, jo que sé, bai, rubiandoko bueno, Green txosneta. Day, Eso es muy tocho. Baina hori, bai, osea, ni egin dut autu bat da, en plan, rollo, cancelar completamente makrofestiak eta Ni esan dut hemen, aurten joan naizela PBK Lifera, nik ikustera.
Ja. Eta Bueno, hori, eta non dago muga hor. Osea, no sé. a ver, verdad que muga nahiko... O sea, ez Poco nahita floja. mutzen, o sea, sin más. Bai, osea, ulertzen dut, también. Baina, finantzazio totxoak sartzen direnean, osea, en el ajo, a mí Amurrioko udala me da llama mucho. finantzazio totxoa? Ez Ez da totzoena, datot, ez baina, datot. bueno, Baina dago Radio 3 eta Mondo Sonoro, sonora adibidez. Ja, Fiber. Fiber ez da, sala Fiber ez da? Fiber da tiketak saltzen dituena, ez? Bai, igual bai. Ticketmaster edo horrelako. Igual bai. Esango nuke, ez dakit, ez nago ziur. Baina, bueno, baina, bueno. Eta, Aiarako udala ere badago, Luiando, espaldiza. sin más. Eta askotan baita, pues eso, jartzen dutela una puta lista de la hostia, eta jartzen dituzte talde batzuk así como en pequeño, en plan, a esta no le importaba mucho, pero para rellenar. bueno, Claro, honetan no sé. behintzat jarri Bai, dituzte honetan guztiak. justo ez, baina Tamaino berean, askotan jartzen, bueno, eso, pues yo que sé, Primavera Sound, por ejemplo, en plan, BBK Liven una egiten puta dute. lista de la hostia BBK Liven baita, Bai. eta, bueno, o sea, como que, Es que gero dago betiko, o sea, ni hauen kontra dukan movida nagusiena da, ba hori, banda totxoak, eramate dituzte, ordaintzen dituzte, eta puta madre, baina gero banda txikiak, pues bocadillo de chope y a funcionar, crack. Ze bai, eske zaude jotzen nire festi honetan, claro, es que, Es que como Favore kriston baten moduan, prestigioa ez? da, badakizu ze prestigio ematen dizun jotzea BBK Liven? Hori bai, BBK Liven hori gertatzen da. bai, Eta askotan, nik behintzat nahiago ditut talde txiki, BBK Livera joaten diren talde txikiak, handiak baino, bueno, normalean, badaude, talde oso totxoak, baina, joder, aurten ere, osea, atera da BBK Liveko kartela orain dela bai? gutxi, ez? Ez dakit. Bai, A ber, beitu, ikusiko dugu. jarriko dugu. baina hori, hori de dudosa legalidad, eta lan egiten duten jende asko, pues, Baita, Zio. hori, pues eso. baita hori, jendea, pues, nahiko txanda luzeak egiten ditu, kondizio txarra, Alabama Shakes, Idols, oso gutxi zaintzen da, pues, jendea en general. O sea, duela esa hainbeste, hubo Robbie una Williams. movida, bueno, nahiko, o sea, no sé cuántos hilakos en un festi jauzizelako Bai, eszenatokia, ez? eta eszenatokia. Ah, Bai, puede ez ser. dakit izan zen, en el Pirata edo horrelako zerbait. Hori ez dakit. sin más. Gero izatzen direlako... Sara garantziak Sosaia, edo- Osea, baino. ikusten BBK Liveko Bai. kartela? Sara Sosaia, hor justo en chiquitito, Sara Sosaia la Chiquitito. mejor. Yeray Cortés. Jo, las petunias. Increíble. ¿En serio? Bai. No, ez dut ikusten. Bueno, baita, bueno, Amore. las petunias agertzen ziren baita en el Primavera edo horrelako zerbaiten. Minder Enterprises, Bebetrix, baita. Uste dut, uste dut, bueno. vosotros, De preciso ezagutzen raro. zue Minder Enterprises? Ez. Ralphitxu. Fua, es que eragutzi barutao, es que estos tíos, Igual Dani Fernández, ikusi de duzue, repente. noizbait, Barkatu. Minder Enterprises, dira bi tipo hauek. Tu, badirudi hori Saul Goodman, tío. ¿Qué cojones? Da un poquito del palo. Bai, badirudi un poco, Nor da? Buah, norbait, bueno, Osa, dira bi Lagun tipo bez. hauek, bai. Nik uste que Unos personas. pintxatzen dutela como Eurodance eta zerbait ikusita dut, bai. eh, Danongoak dira? italianoak uste dut. Vale. Eso te iba a decir, italianoak dira, ezta, bai. Bai. Es que gainera, Es que- como que rollo hau jarri da nahiko modan, ¿no? Italiano. Bueno, ez dakit. Creo que sí. Como el disco así, poco de los 80, edo. Bai, de ese palo. Bai. Eta hauek pintxatuko dute, supongo, basoan o alguna movida de estas. Osa, ez dut uste emango dutenik kontzertu totxo bat, eszenatoki baten. Ja. Txauek egite dutela da Oso- musika pintxatu eta listo. Eta beber, nola da, Campari nola da, Aperol. Aperol Spritz. Aha. Bai, mitiko. Mundu guztiak edaten du hori Italian. Bai. Eta bueno, a ver, baita lo de amaitxeko makrofestiekin, Bai, da bota. pizkat kultura ez usteko, pues eso,
enpresa handien menpean eta kultura, pues eso, herrietan sustatzea eta betik gainera, ¿sabes? Ez o sea, es desde arriba Bai, claro. para abajo eta porque ya controla demasiado, ¿sabes? Eta kultura kontrolatzea ja da Kaixo, Ander. Kaixo, kaixo, kultura kontrolatzea ja da como bastante tocho bai, claro. Eta bueno, kontrol gutxiago Eske, izan da Bai, hobeto, no? baina eske gure arazoa ez dakit. Gero etortzen dira talde komien artean, oza, gakotzen artean igual mainstreamak zure herrira eta ez zoaz. ja, Osea, egon dira hemen bar eta not eskualdeko taldeak direla eta jendea egon zen, baina joder, gazte asko etorri ziren doain, gainera, Bai, sabes? Eta Palestinaren jaialdi bat, oza, Palestinaren elkartasun jaialdi bat zen, ez dakit. Osa, medioak daude, baina ez dakit, jendeak nahiago du, pues, aiara festera joatea, claro, eta bebe jendeak kalefera igual, joatea, pues, azkenean, ez da... hausnarketa falta, nire ustez. Bueno, ez hausnarketa falta, osea, bai, ere Bat bai, bai, baita, bat baita. bai. Baina da sartzea ja entzuten mainstreama ez den musika. Bai, Jendeak ez duela hori entzuten. Ze ja, igual, pues, gu igual, pues hori, hausnarketatik kanpo, entzun baldin baduzu bark igual, esaten duzu, pues igual, yo que sé, niri berdin dit Palestinako movida, baina banator, ja, barri. bark ikustera, yo que sé. bai, a ver, ni uste baita tendentzia kultural bat jarraitzen duela. Bai, Eta claro. como una Claro. pereza de ikustea lo que te sale, eta, pues, a ver, baita da Spotify ez duela ematen errebinta asko, pues, taldeak deskubritzeko edo zure zonaldeko taldeak deskubritzeko o así, baina, bueno. Baita da, pues, no sé, una dejadez cultural edo, ez dakit, Lehen nola esan duzu, ez? kategorizatu. Adibidez gaztetzeak direla Bai, horretarako claro, o sea, ispilu yo que sé, potente. o sea, ni bark ez nuen entzun Laudioko jaietara etorri baino lehen, baina ikusi nuen kartelan Ja, eta ni ez pentsatu da. esan nuen, hostia, a ver, una escuchada, eta entzuten duzu bi abesti, y dices, hostia, rollo guapo, eta gero entzuten dituzu zuzenean, eta azkenean, pues, hori, Bai, baina hor zara zuk un egiten poco duzu fan. alegin bat, igual orokorrean gizartean pues, ez ditugu horrelako aleginak egiten musika berria edo bai, Mm. kontzertu edo artista txikiak entzuteko. Bai, bueno, baita, izan daiteke. Bai. Eta, bueno, beste, justo honekin hilatzearren, beste duela gutxi mirotz taldeak, nahiko, bueno, aurtengo talde berria dela, eta gaztea irratean izan zuten elkarrizketa bat, non esaten, bueno, sin más, esaten zuten beraientzat gaztetxe batean jotzea dela como haien, osea, momenturik onena, en plan, rollo, bueno, uste dut Gasteizko gaztetxean nahiko, osea, ja, igual hiru edo lau aldiz jo Guapo dago dute, Gasteizko gaztetxea, bai, está Gustatuko guapo, dut, está guapo, bai. Ni egon nintzen Thatchers ikusten duela 2 urte edo. Eta hori, bueno, gaztetxetan jotzea haientzat oso importantea dela, eta eh, pues, gazte asanbladek edo gaztetxeak organizatzen dituzten jaialdietara jotea, osea, joteko beti prest daude. Eta Eske, hori, hau ez dakit komentatu dudan hemen edo ez, baina behin entzun nuen, ez dakit, Tata Denso edo lako, kaixo, Tata Denso edo ez dakit nor, komentatzen, Euskal Herrian daukagula como, hori, gaztetxeak izan da, daukagula como erraztasun hori zure banda montatzeko eta hasteko bai, eta plataforma hori daukazu. Eta ez BBK Lifeko eszenatoki txikia, eta berdin-berdinako hartuko duzu. Em, bai. baina igual Madrilin ez dagoela como Claro, erraztasun hori. bai, eske azkenean jotzeko para un público tal, alkilatu behar duzu una sala edo, Claro. Bai, Madrilen eta dira es una liada. las salas. Bai, bai. Eta gaztetxeak izatea, pues, nahiko, osea, bueno, gaztetxeen beharra nahiko, bueno, sin más, azalerakoa Barriendo da. pa casa. Azalerakoa da. Bai, bai. Sin más. Aimar badakizu, montatu behar duzu gaztetxe bat Madrilen, Sí, bueno, Madrileko lehenengo gaztetxea. bai, se complica. Miso. Hasi beharko gara laudiokoa montatzen. Bai, Ja, bueno, Gero ja, a ver. Baina hori, sin más, eta komentatzeagatik baita, mirotzatera duela diska bat,
Osea, justo, bueno, horregatik komentatzen dugu baita. Eta uste dut lore bat landatzeko deitzen dela, Jarriko dugu. begiratuko dut, a ber. Jarriko dugu. Mirotz, hasi Lore bat landatzeko, bai. Ez molones. dut uste haue copyrightik, copyrightaren Entzun arazorik esango dutu. entzun ditut gaur, Foserrek esan zidalako. Osea, banituen entzunda, banituen entzuna, beste, osea, bigarren esarestiko kanta, gaztearen ahoa. Baina, bueno, diska hau nahiko ondo dago, la verdad. Tienen como rollito, o sea, pizkat como un poco rock. Bueno, rock, un poco rock, no, rock. Baina, con un tonillo post-punk edo. Eta, bueno, peculiaritate batzuk. Osea, justo komentatzen zuten elkarrizketan, haiek ez dutela musikalki ezer berririk eskaintzen. Nire ustez, nahiko Bandcampen daukaten deskripzioa da pop makarra gazteiztarra. pop makarra, bueno, Gazteiztarra. bai, Gasteiztarra, bai. Eta, bueno, la verdad que me ha molado. Jarraitu Bandcampen, daukazue diska Name Your Price, daukazue doan edo erosi dezakezue, nahi baduzue aportazioaren bat eman taldeari, Bandcampen, zuzenean. Eta, bueno, nire gustatu zait, oiu bat abestia. Ez dakit Jarriko jarri dugu. dezakegu gero, Bai. amaitzeko edo. Eta, sin más, pues eso. Sorte handia dugula gaztetxeak izategatik, la verdad. Bai. Gaztetxeak izategatik eta hainbeste jende animatuta Euskal Herrian bandak montatzen eta hori guztia. Bai, Ni flipatzen dut pilo bat, jarraitzen dut, eta niretzat izango litzatekeela como elkarrizketa soñada musika zuzeneko tipoa. Ez dakit ezagutzen duzuen, baina Maika Telebistan ematen dute programa hau musika zuzenean, eta hitz egiten dute Euskal Herriko taldeekin. Bai. Eta tipuak esan zuen behin, bakarrik elkarrizketatu duela, behin baino gehiagotan, banda bakarra, eta izan zen berri txarrak, baina inoiz ez dute errepikatu, eta beti daukate banda berriak, osea, jo flipo. Bai. Eta Euskal Herrian daude talde pilo bat, eta ez ditugunak ezagutzen, eta hor daude, hain movida egiten, Usatu eta gonbidapena. Bai, gaiko diogu. Koldo, ez dakit nola ditzen den. Baina, bueno, musika Me zuzeneko tipoa. me pillas. Baina bai, Bidaleko a ver, dizugu. gonbidatuena nik uste nahiko ondo dagoela, la verdad, en plan, jarri behar dugu pizka bat, empeño gehiago, gonbidatuak Bai. ekartzearena. Gaude, Aurrekoa oso ondo egon zen, Bai. eta jende asko komentatu zuen. Bai, Gaur berriz jarri gara pizka bat serio. Bai. A ver, Bauzkagu, es que bauzkagu serio, man, bi pretendiente, ni nahi serio, man. Nago ikusten aiaraldea, sartu zarete aiaraldea.eu zen gaur? Ez. Sartu. Uf. Sartu. Lasai, Sartuko sartu dut daiteke. pantailazoa. Vale. A ver. Jingle bells. Vale. Vale. Ez que sartu gara eta aurkitu dugu lehenengo otxaren irasoak bost erdi elditu txibiat. Literali. Noticias. Aiara, festena? Kan duzu? Ez. Otzoaren erasoak bostardi ditu. Zibiartek. Hori zen. Otsoarena? Grazia egin dit. Ah, vale. Bai, otxoarena. Bai. Vale, joder. Zaneko bostu. Hori. Noticias. Ez que, karo, urrengo albistea da, hori, Bai, aiara, festeko bai. kartela. Otxoa, Eta la Kondo foto, zibili. gráfico. Bai. Gure eskualde. Trigger warning, contenido gráfico. Bai. Ba hori, ere hitzei nahi genuen gabonetaz eta holan, baina luzatu gara. Ja, pizka bat. Espero dugu ez izan txapa ez izana, edo ez dakit Bueno, esan dudan, urrengo astelenean hitzein dezakegu. Gabonei hitz egin buruz. dezakegu. Bai, hori pentsatu dut. Azkenean, urrengo astelenean da justo... Osea, Ja, bueno, justo da, aterako da... justo geita lauan. Aste azkenean. Justo, bai. Flipas. Bai. Bueno, igual aurreratu dezakegu. Bueno. Ordua bakarrik. Vale. Zo justo ordu horretan egongo dira Olentzero eta Mari Domingi. Claro, Claudioti, Egia da. Poteo. Kalean ahí, conectando Bastiretxea con los cascos en la Le pagaza egongo da, ziur. Seguro. Horrekin ahí. Ez genuen ez ere esan nahi ere, baina kabalgatan egongo da pantaila erraldoi bat, kapitulu emititzen. Bueno, egongo gara gu. Gu egiten, atala, Zuzeneko egiten. Erregetaz mozorratuta. Eta Erregetaz ez.
Como que, ah, no, Erre- cállate. Hala, En hala. España. En España. Hala, momento en España, no, hostia. Los que- Marri ya, hala, hala. Es que me imagino. pues le han lavado el No cerebro. sé qué. Los caramelos, el agur, micrófonoarekin haciendo bastante tiempo. Corta, listo, Bai, listo. jarriko utzi bat. Listo, eskerrik asko, gurekin egotearren.